errentia egontzan esaten duenez, baina hemendik, klaro, segituan Donosti erori zanean, segituan dana okupatu zuen, eta ja segi zuen Aruntz. Baina bitartian bai egontzan hemen rentia, hor narrozko itxian zekaen, jendia eramate zuenak eta holako gauzak. Bukaldin ingen adibidez. Intzuen Andre guzti jakumiakin bialdu atzetik. Nazionala sartu ziren. Danak. Eta hankuntzean danak umetxekirekin, bestia tripaldi jakin da bestia zea, altzuen bezala. Gehienak. Bai, altzan bezala. Jo, horregatik anan jatiotakoa eta eskola behar. Gerra ondoren zarautzan goze asko pasazan. Ni akordatzen naiz nire zenarrak eta esatezula nola igual batean bat zagarra jaten kalian jun, lanea zikoan bitartian da, txortena botatzezunean, haren bila batzuen bazigela putezianak eta gozia pasazan. Etzen automobilika, jan, hiru automobil zegoen herrian. Luis Tomás, Jose Roteta eta Jose Txolanda. Eta zista. Eta zista. Gure eskola mintzan. Bea baina gu bai, nazionalak. Ni ez, ni bilin nintzen monjetan, itxetik aurrez aurrenakan. Txapelaunetan. Villa San Antonio zan, gaur egun biblioteka dan toki hortan, hortzeuen. Bueno, danak zian frankistas a tope. Sí, por favor. Gau, nik itxian den euskara ziten nun. Esate zien nire izena, etzala nire izena. Nik izena nun Paloma. Behin zigortuta nintzen. Eta jardinian, zugaitz baten, arratzalde zantu guztian, lotuta nintzen zigortuta. Nik akordatzen naiz ez zuen berriz, bai, esos rojos. Zuen itxian, itxian zuraitak gerra entzun da. Rojos en principio. Itxian ez gira, holako gaiztuak. De verdad, yo no sé ni cómo nos quedó aquello psicológicamente para todos, Editan, Soinukuak eta batzutan luziak, bestetan motza, modan segun nola zan, baina jendiak beti oso ondo jaztezan. Albideo jo batesan asko, soinukoak eta albideo eta okankanako ospikoak eta bai, albideo eta batesan asko. Bai, segun ze moda entonces. Zauzan bai. Beti izan nue, Zarauz de pijos. Bai. Ese es esto que tenemos. Azte burutan, izugarri ondo pasatzen dugu. Guen danak espertu iteia, baina gu ondo pasatzen dugu. Igandian, negu partian, udaberrian hasi, eta negu guztia, zehara, mendira. Eta ia, ekainan, lendabizeko igandian, paota, guten ginen. Eta gero, handikan aurrean, kosta. Ondartza. Azte zantuan egualdi hono baldimazane, ondartza. Eta generalian, beranientziak etorri baino lehen, gu geunden belbetxak. Inbirila emateko behar. Eta plazan egandeno musika. Jende asko danak alboko danak entonces. Asko ganez, Entonces sí que ligábamos. Musika plazai bueltaka, emarite, eta ber mutil gaztian nuntzegoen guri gustatzen zitzaizkigunak, eta korrika, eman buelta korrika, eta mantzo, aserratzen ziguen dantza. Zazien nian dantza, que te gustaba a ti, si le tocaba la vida, hacía buelta, gustatzen zitzaizunak. Fabrika asko zeo. Egurana, tela fabrikak, nik fabrikan indan hau, Nizundianian, tela fabrikak. Nik uste herriko gehienak tela fabrikatzen gehala. Eta gure amak eta itxian generalian egotezian, eskondutako emakumeak. Orduan, haiek aprobetxatzen zuen udara, itxeta juteko lan eitea, interina bezala, o garbitasuna, planta ez, niñerak ez. Ganbarotia zakanak, udaran itezun beritxia alkilatu, eta gora hilo, iruile beteako ganbara hilo. Oso ondo etortzezan, uda partian lan eitea, asko irabaztezan,
eta itxe asko, pixu asko eta gauz asko gintzian orduan horrela. Marqueses, duques... Contes, marqueses, duques, toda la aristocracia, príncipe... La reina, Fabiola también. También era reina. Egelia ya, Xameico Asiana, Francesak asko. Gente élite. Venía la loca esta, ¿cómo se llama? La duquesa de Alba. Con el padre. Ah, sí, sí. Oye, como te oiga la loca esta. Vaya una. La duquesita Montoro, hori etortzezanian organizatzezan aristokrazia artean, que viene la duquesita Montoro. Etortzezian San Pelayotako, beti San Pelayonian, izorrotzeko, eta generalian oktubrian Pilarika bueltan putezian. Hortxe. San Pelayotan ekainean 26 eta 27. Eta gero izaten dira, agustuan, ama bergina, eguna 15 eta 16, bi egun horiek izaten dira. Eta gero, errematia emateko udarai, Euskal Festa. Lehen oso herrikoi, bezala, ospatzen den. Herrikoia eta ondoko herrikuak eta etortzen zian da oso herrikoia zan. Oain gauza guztia bezala desmadran. Todo ha cambiado, porque antes casi no se salía como ahora, y ahora los jóvenes no entran casi. Están de juerga siempre. Horietan zur, hori txapaganean imitzian. Txapero, txapakin. Txapa, Askuek eta ite zuen, xanta barbak eta ite zuen hori. Tablerua egin dagoa. Tableruekin, xanta barbak. Tablerua, vuelta man. Barnizatu eta tableruekin ibiltze ginen. Getaina eta zautza askoz gehiago relazionatu dira hori jo eta zautza baino. Askoz relazio gehiago. Getainak etzakan ertereikan inoa, zautza. Eta zaruztikan noa baita akuteko, zaruztikan bertzuen. Orduan, relazio handia zeon. Arrantzakute zianian, geho arrantzatikan etorri mutilak, eta derrepente igartzezen dut. Diru freskoekin etorri. Diru freskoekin. Organizatze zuen hemen tabernak eta zeak eta dana. Kantari etortzezian da, bueno, ara eskudero, egun urtengo ditu jaio zala. Jose Zingunegi, Jose Indalecio Zingunegi, idazlia, el criterio de Balmes euskeratuzuna, euskaltzaindikua, bueno, mi suegro. Sí, y lo hizo más porque no lo dejaban. Abertzalia zalako. Abertzalia, euskaltzalia. El que más. Claro. Bueno, popularidad llevan. Aparte de eso, poca cosa más ese al pueblo, no sé. A lo mejor le habrá dado culto a escondidas, no sé. No, más así me parece. El más ha sido el nombre de Zarauz. Eta telebizioan jarletzea, eta Zarautzagatik aritzaitea. Balazkatzu udalitzia, beha, Torre Luzea, Kale Nauzian, Torre Motxa, dao pixkat aurrezio, Garroneko aurrian, Urkazautiako. Zazpi taberna daun itxeura da, gero plazan, makatzaneko itxia, bankua da ona, izkina iteu, hori ere badakazu, eta gero, klaro, Eliza, palazioa, Narrozeneko palazioa, leno erregina etorri izan duzana, eta Isabel II etortzezan horrea, baita argina no dakana, Zarautzak eman du vuelta, hola, platera, sakonetikan, ipurdi gaina jartzea. Va, libertadía. Tenemos ahora, es como hemos conocido el látigo, Sí. Todos. La opresión. Aldatuko gendukena. De verdad, de Zarauz, del pueblo.